Niko nesplikau katzu eta malorra. Zer? Txorixari baketan itxi. Txorixari baketan itxi, bestela hilingo egitxi hogukiko. Landarik hasi imidez, osalke landatu gaizau. Arrainek ez ilhat. Balik eta ondo bizibidez, eitzen badagoz gitxe gongo eta hori txarra da. Ama lurren parte bat hau da, eta da zikatute, hori ez eiteko zain nungi hau ama lurra. Holantxe, ure be holantxe pasau bidatarako txegua ponei gaukuk egotin. Temperature, egoera. Fabrikan gitxe gaztau bilau. Argize da bizten honin fabrika baten eitzen gau. Eta hori txarra da. Erreka eta rata horreta. Gauza zikinuta. Zebestela hori eukikau dana zikin eta hori besta malurruntako segero eukikau dana zikin eta hori eiako pastauko zebez. Arbolak horitzen ez jauzi eta geroztikatu. Eta hori komen txarra da zebestela ez eukiko arbolarik ez ezar eta basuk eta feuak izango diz. Energia garbi sediz. Aizie, eguzkize eta ura. Plaka solarrak inbidiz. Eta honetzen fabrikik eitituz plaka solarrak eta malurrentzako ondo kutsaduri ezeitzeko eta ez honen moru fabrika. Holan ondu hau eitzen da hemen. Hona ediz, hau da, katxarra bat eta dagoen den plaka solarrakin eta moten dau eta ematen dau bai plaka solar. Hau da plaka solarra, urena, eta hau da beste plaka solar bat argizena. Ez erabiliko txiketa horako gauza. Hori, autogozin ere bizikleten ere non ez eukitzik eskutsatzeko. Gurek itxi hau eralidatentak asko jausten baiakoz konpondu dira. Arbolaketak gehiago landatu bidiz. Izoz gaiun leku egokizin ipini bidazen. Igual epitxe mazuka, alefa zeinoen albur hauringo da janariz eta txarra egon eta lauk eta aukitxe mazuz barron aurken gaudez. Denetan, amataun bidaz, zeukitxe modaue, amataun bidan, zebezten azten funtzionako. Lavadori beten bidaz, baina bat bitarte bat. Berotzeko daukaun etxin, ipini 18 eta 20 gradutan. Kontenedorak, berdera bota bidan kristala horire, plastiku, urdinera, papela eta ona, uste dutela esan gauza. Galderarik. Zer alder? Mario pinchaba las letras. Las letras que estás pinchando, pero si te das...
Plakasolarra argixe eta holako ematen da bezen gauzak. Bai, terrazan. Hau, por ejemplo, terrazan dago eta. Zer hartzen dabe, zerren energizia hartzen dabe? Baina zen egin Eguzkizek, urek eta isik. Ama lurra zikatzen da nin, ze pasetzen da. Zikatu etzen dela, eta bat gau eukiko lako, bat gau eukiko arbolarik eta dana izango da zaku. Guaneria asamblari. Nor pentsa guaneria asamblari. Zer gaula. Ama lur da. Ama lur gaur planen ekin izen. Zer ganen. Pelak guardena gaiotik. Zer ganen. Ez genuen pintxau ez da pastilini. Hori da holako gauza pegajoso bat. Pastilini marroko baina. Zer garazi. Zuk izan dozuzenak amalurren zaintzeko indizenak eitzezuz. Batzutan. Zer ganen. Horrek eleta nola pintxatu zan. Ez da pintxaute erosite dar. Gaina goiku. Goikuk hori ez da erosite horrek. Hone pintxaute da zorratula gaio potoluaz. Zer lie? Lan horrela? Zer dulen? Hori goiku argazki zen horrek eta... Honek ordena jutik ataratan horrek. Hau! Besti. Hau! Honek danak ordena jutik ataratan. Zute iraku bizitela Honako bondiak erabili. Honakuk? Honako bondiak erabili. Ez gaztetako argi asko. Honek itxiago batzatzen da. Honakuk? Lokata, Bueno, baina, a ver, apurtzen badira. Grifutan da, holako pintzen diz batzutan. Botateko urea aixiaz da holan, emoten hau normail doela, baina glitziago. Fabrika bat ez da, fabrikatekeie urten egiten daukene. Munduko boliaz, hau dana arteiaz, tapau egiten daukene. Da orduan amalurre berotu egiten da. Da orduan zikatu egiten dez gauzak. Laure egitako Efecto? berotegi efektua. Chica. Galdera gabeitzu dira? Venga. La besti? Zeu, Ainara eta zeu. Venga, Eli, Eider da Ainara, bateko genio jarriko da, beste zian, la besti bengani. Ez besti Mikelena helbuen. baina hobetu.